Mensana is corpore sano. Hoi da nire filosofia. Goizian goiz gliding batzuk, planka inbertitua, fibolarekin ariketa batzuk, eta atxaldian, pesak, eta pesak. Instagramea kamiseta gabeko argazki bat igon nun, eta beira zeiratzi jaten. Ia izi zezena, iskua, eroskiko vodka baino fuertiagoago. Claro, hemen mundu guztiak nahi du fit izan, baina, claro, nor dago prest sakrifizioak egiteko, holako bizkarra nezula, jeiki sofatik, eta hasi aldaketa. Hau! Hau pentsua, proteina, naturala. Gozo! Bi. Hola sastiberak ere berdin hartzeu. Hau nigatik egiten da, eta ez dut egiten beste nitaz pentsatuko dutenagatik. Ni hobeto banago, hobetzen dut beraiekin, beraientzat, baina azken finean, niretzat, garrantzitsuena da hobetzea. Niretzat. Eriotxa emango diozu! Orain pete batekin ari naiz, personal trainer, eta beak esaten duen bezala. Hobetzeko, 100 entrenatu behar da. Ustin behartza entrenamendu bakoitzean. Oain tatuaje bat ingo epetxuan. Strong like a bull.